Kaixo, Iñaki. Kaixo. Txaldeon. Ongi etorri, Iñaki. Iñaki, martxoa gerturatzen ari da. Dena prest daukazue? Ba, ez. Ez. Bidai guztitan bezala, ni uste denoi gertatzen zaigula, azken momentuko gauzak izaten ditu, eta gehiago, olako bidai baten, gauza asko lotu behar dianen, herrialde asko zeharkatu behar ditu, informazio asko bildu aurretik, bertako jende askokin kontaktatu, eta, bueno, lan hortan nahi da. Eta zer da orain hain prest ez daukazuen hori zerk ematen dizu orain buruko minik handiena? Ba, oantxe buruko minik handiena ematen diguna da, aste honetan eukideun berri bat, arazo burokratiko batzuk dauzkaula furgoneta bertan utzi alizateko, ze helburua Tolosatik Ganara jotea eta furgoneta bertan uztea bertako umek eskolaratu alizateko. Eta, bueno, dirudinez Ganako legislazioa ez da oso erresa gai hauetako. Eta, bueno, horrekin gaude burrukan, seguro lortuko deula. Bueno, aurkeztu egingo dugu, Tolosatik Ganara abiatuko zarete zuen proiektu honetan, martxoaren 24an, eta Tolotoro jarri diozute izena ekimen honi, zergatik? Ganan, garraio modu erabiltzen dituen furgonetei, trotro deitzen zaie. Ordu gu Tolosako gizanik, egia esan ez zan burua uste handi bat izena sortzea, eta itxura hona zeukela iruditzen zitzaigun, eta aurrea, Tolotro. Eta nolako bidaia izango da Tolosatik Ganarainoko hori? Luzea izango da, planifikazio bat daukau 17 egunetan egitekoa, seguruna lehenengo egunetiken ja okertuko zaiguna gora berak medio, eta asmoa da egunero bai gobernuz kanpoko erakunde desberdinetan eta bai bertako eskola desberdinetan gelditzen jutea eta hemendikan eramango deun material eskolarra eta baloiak, kirolarropak eta egunero nunbait toki desberdinen baten utzi alizatea. Beraz, helmuga Gana da, esango dugu, baina bideak ere kasu honetan badu bere garrantzia. Bai. Azkenen herrialde asko zeharkatuko diteu, egoera desberdin asko ikusiko diteu, eta nahi deuna da, toki guzti horietan, zitxiki bat uzten joan. Herrialde asko zeharkatzeak horrek esan nahi du, muga asko zeharkatu beharko dituzuela, nola daramazue hori? Lehen esan deten bezala hori da arazoetako bat, Afrikatik ibilidan edozeinek daki mugauak zeharkatzea ez dala hemendikan Frantzia jutea bezalakoa, zaila izaten da, askotan traba jartzen dizkigute, eta, bueno, aldan einen, aigea aurrez lan bat egiten, erresago inalizateko, baina gero seguro zaila izangoala. Bai jon ere bidaikidea eta bai nik Afrikan desente muitutako gea, eta denetatik ikusi ditegu mugak zeharkatzeko. Nik behin kartzelen sartu ziaten. Bai? Bai. Etxeaten atea itxi, baina diruan naizulako arek. Eta hua 100 esatezun, eta nik 30 esaten nion, eta orduan kartzeletik sartu atea bat intziten pixka izutzeko asmo. Izutzeko, ez da? Atea etzizuten itxi, ez da? Etzun itxi. Etzan atrebitu. Esan duzu Afrikan desente ibilitako azarela zuzeu, esate baterako Malauin. Horentxe deitu dugu Malauira, Malauin izan azarazu? Bai, 2006an izan beste erakunde baten laguntzen. Eta izan zanua, pertsonalki, bidai zoragarria, aberasgarria, eta han ikasi nun Afrika zer dan, eta errealitate desberdin badala, eta gustoko daukegun toki badala. Zer ikasi zenuen han konkretuki? Ikasi nun, haiengandik asko ikasi nun, eta ikasi nun zoriontsu izateko oso gutxi behar deula, benetan. Hemen gure egunerokotasunen sartzen gea, eta beste realitate baten bizi gea. Baina, han konturatzea, ze gutxi behar duen pertsona batek, behin janaria eukita eta edana eukita, ze gutxi behar deun irrifarre batekin zoriontsu izateko. Eta naizta ni area junitzen zerbait erakustea, haik ua erakutsi zaten. Zure furgonetak asko behar du edo gutxi behar du? 30 urte ditu? 30 urte ditu, baina ITV lehenengon pasau. Bai? Orduan, bueno, pentsatzeetan han erabilgarria izango ala. Azkenen Malauiko bidai hortan kontuatu nintzen han furgonetak, kotxek, autobus bat, goatzen naiz autobus baten montatu nintzen
irizar bat zala, gaina atentzio ditu zitelaan, eta huak ebiko zituen 40 urte gutxinez. Kontuatzea, nola, esprimitze dituen azkeneko baino, furgonetatan, taxi bezala erabiltzen dituen furgoneta hauetan igotzen zinean, igual ateik ez zeukan eta maletero hautsita zeuken, baino han 20 pertsona mugitzen zituen alde batetik bestea. Orduan, seguro gure furgoneta erabilgarria izango alan, umeek alde batetik bestea ibiltzeko eta umeek eskolaratu alizateko, ze azkenen noi da han arazo nagusitako bat, ez? Umeek denbora asko behar du etxetikan eskola junalizateko eta junetorri hortan galtzen duen denbora, erabilgarrigoa da etxen gelditze baldin baia beste edozein gauza egiten. Orduan, hortan laguntza saiatuko ga. Hor sortu zen hasia, bidaia hortan Ganas de Vivir erakundearekin harremanetan jarri zineten, eta zuen helburu nagusia horixe da, ez da orain esan berri duzuna, furgoneta hura bertara eraman, eta han erabili dezatela. Hoi da, bai, Ganas de Vivir erakundekin jarri ginen kontaktun, ja behin ideia pixkat zehaztuta geneukanen, Jonek nire bideikidek ezagutze zituen Ganas de Vivir erakundea sortuzun neskatako baten gurasok, Tolosarrak dielako, eta kontaktun jarri ginen, saitxun esan ziguen garraio bide bat behar zuela bai ala bai, eta hortxe hasi izan guztia gauzatzen. Eta materiala behar duzu, ez da, eramateko, eta bidean uzten joateko ere? Hoi da. Ja duela 3 aste hasi ginen material bilketakin Tolosako azokan, gure postutxo bat jarriz furgoneta berta eramanez, eta larun bat hontan izango gea berriz, eta hemendikan animatu nahi dut aukera dauken guztiri, bertaratzea etxetik endauken edozein gauza ekartzea ere, ez dago erostea jungarrik, tizak, arkatzak, borragomak, edozein gauza etorriko zaigondo. Larun batean, ez da? Larun bat hontan, Amarterritatik aurrera Tolosako triangulon izango gea. Gure furgonetare bertan ikusgai izangoa. Furgoneta bertan izango da, eta etorkizunean ambulantzia bat ere eraman nahi duzue? Hasi ginen asunto guztionei bueltak ematen, ideia desberdina bururatu zitzaizkigun, ez? Eta horietako bat izan zen, goazen behiatzen ambulantzian erosteko aukera daukeun, eta egia esan, egoten dia, ikustean ez, hemen ja behaien bizitza zikloa bukatu dutenen salgai jartzen ditu, eta ideietako bat izan zen, guazen saiatzea ambulantzia bat eroste daukaun eta area ematea. Eta hurrengo bateako, hoxe dauke burun. Lehenengo honek ondo atera gertu. Lehenengo ongi atera gerda. Gaur bidaia ari gara, zu gaurrez ere beste bidaia gehiago egin dituzu, esate baterako, ze bidaia duzu Malauiko aipatu dugu besteren bat gogoan? Asko bidaiatuet, eta bai bakarrik, bai lagunekin, bikoteekin. Esango nuke, gehien markatu zitena izan zela Transiberiarra inun. Pekinetik hasita Mongoliatik barrena eta San Petersburgo baino. Eta parajeoak ikustea, geldialdi horiek egitea, Mongolian, Ulanbatorren, Siberiako lautada ikaragarria haietan, asko markatu ziten.